Lehengo urtean, urtarrilen inguruan uste dut, Iñarrek bidali zidan bere musiken CD bat, eta bere, ni garai horretan oso krisi handi batean nengoen, sorkuntza aldetik. Eta, bueno, inspiratu zian izugarri, lanean jarri ninduen, ja musikak berak, eta egin nuen hasiera batean pieza motz bat kalean egiteko uztailean estrenatu zana hemen Donostian, joan zaretenei adio deitzen zen. Ba, herri honetan azken 40 urtetan bidean geratu diren guztien guztieri omenaldi bezala edo sortutako pieza bat. Horrek ba, sortu ziren pixkat gogoa jarraitzeko Iñarren musikakin lanean eta eta pixkat ere bai nire herriarekiko daukadan erlazio hori ekarri zidan berriz gogora, ez? Eta pixkat horren inguruan lan egiteko beharra sentitu nuen. Eta hortik atera zen lan, ba, aberria, nazionalitatea, identitatea, kontzeptu horien inguruan hitz egiten den lan bat. Iñar bera, bera dago, estenan ere, pianoa jotzen, zuzenean, eta bueno, azken finean da ikuskizun bat, ba, dantza, tekstua, bideoa eta musika zuzenean nahazten dituena, ez? Asierri bidalitako lan hortan, oinarria piano etxeko musika da. Pieza bakoitzak ikutzen du, modu nahi dut ezberdinetan, baina momentu baten abesten Euskaldun tradizionalen bat, behar bada Asierrek hortik gero egiten du da dantza bidez Euskaldun tradizionalen referentzitxe bat abeste. Eta, bueno, nik lan hori nunen, nire idea, zepela zan, Oigar bendeko musika, klasiko, kulta, etzen horren tendentzia ezberdinak, estetika ezberdinak hartu eta horiek aipatu duten bezala ba, musika tradizionalekin pixkan hastu, inungo limite gabe ari dira